behalarren dut, hori gauza bat erantxia izan dela. Kanpotik ikusten da, berezia da, kapera txipi bat da. Ez zen hori, hastetik eta Elizaren barnean. Geroztik egina da, agerita. Eta hori kapera bat zen, eta hori zen beste leku batzutan ere bada, herriko jaunaren kapera zen. Hori ikusten da, Lakarran konpazione. Lakarran bada, kapera berezia da, jaureiko jendia kapera bat zuen. Hemen historia ez dakit, zeren bilatu dut, ez dut aurkitu, nor izan zitekeen jauna, lekuko jauna, bere familiaekin jordi hartzen zena. Familia baten lekua da, ez da besteik, alki bat bakarrik, eta senarra emaztea eta aurrak, hor dira, besterik ez da. Eta hordik beren zera bat zuten, zuzenean Eliza edo aldararen gainera, Lakarran ikusten den bezala. Eta uste dut ere, arrangoitzeko jaunak batu bere kapera. Eta ez da besterik zaiten ahal. Apesak ez dira sekulo horre jartzen, apesak beti beherian dira. Izanik ere anitz, apesik ez da ikusten kapera horietan. Eliza oso-osoa tindatua zen. Eta Eliza guziak oso-osori tindatuak ziren. Erdi aroan eta behantean. Gero moda aldatu da. Eta aldatu da bereziki hemeretzigarren mendean iraultza ondoan, Napoleon ondoan, errabitan 1815 ondoan, eta moda biziki kamiatu da. Eta aro berri bat bezala sortu da. Eta biziki maite zituzen, naizta moda hori lehenago abiatua zen. Jadanik 18. mendean abiatua zen. Errabita Eliza egiten ziren, ez berina tindaturik, berina ederrak, erdiaron egiten ziren bezalakoak, ez zituzten maite bate. Nahi zituzten Eliza biziki klarrak. Beraz, berina inahala xurpail. Eta mitrak haunde egiten zituzten. Eta orduan, Eliza barnea ere, ilunegi zaukaten argi elektrikarik ez zen orduan. Orduan, kanpoko argiak inahalaz, eta kanpoko argia baliatzen zuten. Orduan, eta barne guzietan nola tindatua zen barnea, zeren dena jaikoren izanki, eta tindatzen ziren denak. Moda hola zen, ez zen beste egiten ikusten alt. Bainoko katedrala, lurretik haste eta gaineko ganga muturreano dena tindatua zen. Murru guziek tindatua ziren. Zutabe guziak tindatuak ziren. Edez bakarri Baionakoa, katedral guzietan berdin zen. Eta beraz, eta Eliza txipitan gauza bera, hemen tindatzen ziren. Murrua, murru, ez duten ikusten ahal. Harria, harri, maite dugu orai. Lehengo jenden dako, guetako parpena bezala zen. Erran egita, ez da ikusten ale parpena gauza itxusia da, zartatu behar da behala. Hendako, gorde behar zen, zartatu behar zen, eta tindatu. Zartadura bera itxusia zen, tindua behar zen. Usten duzu, moda aldatu da. Eta ordean, hau dena, paeta guziak denak tindatuak ziren, ez da dudarik, Eliza guzietan berdin zen. Eta ordean, zerbait puska gelditu da, puska bat zor gelditu dira baset, hori berriz egina izan da, hemen ingurukoa berriz egina izan da, zura zelakotz, joko utzi dituzte, hemen denean ala zen, utzi dituzte. Ez zuten, garbikia egin da, denian bazela, eta hori tindua da,